Arratsaldeon, ongi etorriak generozko fikzioak landuko ditugun saio honetara, zinemagileen elkarrizketa kurtsoko saio berri bat, eta, kasu honetan, Koldo Almandoz eta Asier Urbieta ditugu gurekin, hori generozko fikzioak eta batez ere beraien sormen prozesuak ezagutzera emateko. Pixkat pentsatu dugu saioan zehar beraien sormen prozesuetan murgilduko garela, baita materialetan, eta ondoren mikrofonoa irekiko dugu eta dituzuen galderak edo komentatzeko eta dana partekatzeko. Saioaren ideia da, kurtsoaren ideia guztia, ezkutuan, prozesutan ezkutuan geratzen diren historioak eta prozesuak ezagutzea. Orduan, ezagunak dira, baina bazpadaren, norbaitek gero bideoz ikusten badu. Generoa esan dezakegu pixkat zuen lanetan, aurreko lanetan ere landu izan dezuela. Ez dugu bakarrik generoari buruz hitz egingo. Generoan nola iritsi den baita zuen zinemara komentatuko dugu, baina hori, esan deten bezala, sormen prozesua. Izango da jarraituko dugun bidea, eta Koldo Almandozek laburmetrai pila egin ditu, aipatuko ditut, Belarra, Midori, Ahate Pasa, Deus eta Matxina, Gero Sipo Fantasma eta Oreina luzemetraiak, eta telesailetan murgildu da azken urtetan, bai Netflixen, bai Amazonen, Intimida eta Urbanen zuzendari gisa, kapitulo batzuetan, eta gaur justo Zeruaoak, Ondarraoaken bigarren denboradari buruz hitz egingo dugu, guain primeran eta RTV-en dagoena, eta zinemaldian aurkeztu zena, espero ez dakit ikusi dezuen edo ez, bai? Eta orduan, hor murgilduko dira, eta Asier Urbieta. Zure kasuan, muga thriller elementuak dituen Faisanen irlari buruz arituko gara, baina baita Asierrek Pinpampun eta False Flag laburmetraiak ditu, eta Altsasu telesaia landu zuen, eta hau izango zen lehenengo luzemetraia. Eta, eskerrik asko etortzagatik, lehen egon geha danari buruz pixkat hitz egiten, era desordenatuan, eta saiatuko geha guain dana era ordenatuan aurkezten eta jarraitzen, ez? Eta hasteko, ordena ondo jarraitzaren bueltauko geha hasierara, ez? Pixkat nola iristen den zinema zuen gana, nola iristen zaten zuek zinemara, eta generoari buruz hitz egingo dugunez pixkat, baita ea daukazuen erreferentziazko pelikula edo telesairen bat, zuentzat edo proiektu honetako edo zuen zinemagile lanetan, ez beti bueltatzen zaretena. Zakit norkasi nahi duen? Labur, nik txikitan nuen zinegile izan nahi. Nik ez daukat bokazio zuzenik eta nuen argi. Ez nik pixkat, bizitzen jun naiz, bizitzak ekartzen zidana pixkat hartzen, ez? Orduan nik enuen unibertsitatera jun nahi. Nik asleonan nintzen, baina ez zegoen unibertsitatean gustoko nuen karrerarik, baina ni justo amaitu urtebete egon nintzen hortik zehar erdi galduta, eta gero komunikazio audiovisual sortu zen, eta niri argazkilaritzak gustatzen zitzaidan, eta iruditu zitzaidan, dokumentalak, komunikazio audiovisual, ondo ez, behintzat doinua polita zen. Eta orduan handik tiraka hori, egin nuen, irratian egon nintzen 8 urte, Euskadi Irratian, eta han egia esan, han izin nintzen irrati nobelak egiten. Oso formatu txikiko, Jon eta Jone, horrelako fikzioak ez, gaur egun podcastak eta oso ez, modan daude, baina guk 80. hamarkadan ja egiten genituen, horrelako gauzak. Eta hori gustatu zitzaidan, gidoiak idaztearena eta gero horiek gauzatzea, eta hortik aurrera ere gauza ezberdinetan egin den lan, garai hartan hasi nintzen film laburrak egiten, dokumentaltxoak egiten, akordatzen naiz behin bidei batean gauzatxo bat egin nuen, eta ETBek erosi zidan, eta subidoia eman zidan, azkenean egoak funtzionatzen du honetan, eta gauza bera gertatu zitzaidan egin nuen lehendabiziko laburrarekin, Razielen itzulera egin genuen, Zarautzen ospatzen eremuak hizkuntz minoritarioen jaialdirako, eta guk egin genuen urtean justo desagertu zen zinemaldi hori. Eta, bidali genuen Donostiko zinemaldira, eta derrepente hartu zuten zabaltegirako. Hori izan zen beste subidoi bat, gero jabetze zera, justo urte horretan, zegoela 60 minutuko pelikula bat, Txuribeltzean, New Yorki buruz, eta gure laburra zen, 12 minutuko pelikula bat, Txuribeltzean, New Yorki buruz, orduan, programatzeko zen, perfektua. Eta horrelako gauzek, eramaten zaituzte azkenean, ibilbide bat egitea. Eta gero ja azken urtetan, egia da, bihurtu zait ofizioa,
nik uste egin duela kontrako bide bat, ez? Hasi nintzen gero artelekun eta nintzen, da pixkat mundu artistikoago batetik, pasa naiz mundu artesanalago batetara, ez? Eta gaur egun, bai, deskubritu dut ofizioa gustatzen zaidala asko, beste akademia hori baino gehiago, ez? Osea, zine egitea, zinea pentsatzea baino gehiago. Eta asko gustatzen zait zinea pentsatzen duen jendea eta entzutea eta, baina, niri bintzat azken urteotan, zoriontsuagoa naiz, egiten. Bai. Eta, hori da pixka bat, nondik nora etorri zitzaidan niri zinearen kontua, baina, ez da bakarra, ez dut egunero zine, osea, nik liburu edizioan, komikingintzan, beste gaz askotan aritzen naiz, eta horietan ere gustora eta zoriontsu. Hori gero komentatuko dugu, baita ez zure prozesuen liburu edo prozesuaren edizio bat jasotzen duna prozesu guztiko materialak beti egiten duzu, eta hori ikusteko aukera izango dugu, saio honetan. Bai, lehen komentatzen genuen ez, liburuak beti direla pelikula baino biak, nire kasuan ez, eta hori gertatzen. Esan dugu hori ez desan behar, saio honetan hori ez desan behar. Eta igual hasi erzu, ze kasu honetan nola jongo gehan bi sormen prozesuetan eta zuen ibilbidean ez, batetik bestera. Nire kasuan ebai, nire txikitan ez zitzean telebista ikustea gustatzen. Batzen eiz beti ikastola joaten itzanean, eta hitz egiten zutenean telesaien inguruan, garai hortako Goku edo Oliver eta Benji, eta ni beti galduta egoten nintzen enukalako interes hori, gustatzen zitzaren kalean egotea. Eta ni hasi nintzen, igual 10 urterekin edo bertsolaritzan, bai hola kasualidadez, eta oso gustora egon nintzen giro hortan, eta ere bazen nolabait historia kontatzeko modu improvisatu bat, eta poetikoa, eta asko gustatu zitzaidan. Gero literatura deskubritu nuen, bazakit handik 13 urterekin edo, eta batean ere engantzatu nintzen asko irakurtzera, idaztera, gogoratzen naiz liburu bat publikatu nuela, 5 ale bakarrik zeuzkan, nik neuk publikatu nuen eta 5 ale zeuzkan, eta gero argazkilaritza ezagutu nuen, esanen nolabait baneukan sormenarekiko interes bat, eta junitzen gutxina gauzak deskubritzen, argazki kamera bat zegoen etxean, engantzatu nintzen argazkiak egitera, nire etxean inoiz ez da bideokamerarik egon, eta ezakite 18 urterekin edo lagun batek utzi zean bideokamera bat, eta iruditu zitzaian jazala, hostia. Zatik, nolabait, zegoen literaturatik, idaztetik, zegoen argazkilaritzatik, eta arte asko batzen dituen zerbait da, eta horre engantzatu nintzen laburmetraiak egitera oso modu amaterrean, lagunekin eta hortik ikasi nuen hori da, eta onaino, eta nolabait azkenean zinea oso interesgarria iruditzen zait, jorratzen dituelako arte desberdinak, eta lan kolektibo bada, eta lan egiten duzu musikarekin, aktoreekin, oso interesgarria iruditzen zait, sormen lan bezala. Eta horri jarraituz, igual sartzen gea gaur itzengo dugun proiektuetan, eta galdetu nahi nizuen zein izan zen abia puntua, hori erreferentziaren bat, disiplina, edozein disiplinetakoa, eta baita generoari buruz hitz egiten gabiltzan heinean, ea generoa egiteko desira izan zen, handarra bat edo generoa iritsi zen proiektura ondoren, ez? Zein izan zen hor bidea? Ikusi ondarraken kasuan, oso bitxi izan zen. Ni ETBek aurkeztu zuen deialdi moduko bat, seriek egiteko. Eta ni justo momentu horretan proiektu bat erori zitzaidan, Natasia izenekoa, nik pelikula hura egin nahi nuen, baina ezinezko izan zen hura aurrera ateratzea. Eta justo hori gertatu zenean, aurkeztu nuen ETBen proiektu bat. Eta zen, Amek ez dute liburuaren adaptazioa serierako. Orduan, hori aurkeztu nuen eta ezezko eman zidaten. Zitzaien gustatu. Eta orduan, ja bileratik atera behar genuenean, ETBren modu hauetan, no tendréis algo por ahí. No tendréis otra cosa por ahí. Eta niak ordu nintzen, nire ordenadorean neukala karpeta bat, izan thriller metafisiko. Eta neukan sekuentzia bat idatzita. Kontatuko diot.
Eta kontatu nien, gertatzen da portu batean, ez dakize, pum, eta eso nos gusta. Eta horra izan zen, gu junginan proiektu batekin eta beste batekin atera ginen, bilera hartatik. Askotan horrela gertatzen dira gauzak. Eta nire susmoa da, amek ez dute, kokatua zegoen Araban, eta haiek ja bazituzten Alsasuan, Nafarroan, bazaukaten beste pelikulak Gipuzkoar bat, orduan guk proposatzen genena Bizkaitarra zen, eta orduan ja betetzen zituzten, baina hau beridikoa da. Da, como haien estrategian horrela zijoan, eta horrela gota ginen piztinara. Ni Marianekin da bileran egon, atera ginen, eta ostia, hau gertatu da, eta bai, egin barko dugu, eta orduan jazten zaizu, guk defektu asko ditugu, baina egia da, bagatoz belaunaldi batetik oso entusiasta garela. Eta errepente hori gertatzen da, eta venga, aurrera, como, Karpete ireki, ez etxe bai, eta izan zen, eta hortik aurrera, eta gero dena aldatu zen, baina ni beti izan naiz oso novela beltza, da genero beltza gustatu izan zait. Eta nire referentzien artean nahi badezu hori, novela beltza ni azken aldean dago oso engantzatu, Alan Parksen, Harry McCoy serie horretara. Euskal Herrian aipatuko nuke Jon Alonsoren Lambas, Patricia Highsmithen Ripley, gustatzen zaizkit pixka bat hori, europarreagoak, amerikanoak baino gehiago, ez? Eta gero serietan adibidez, nik uste analogiak eta ere badituztelako hemengo egoera posible batekin, Blue Lights, The Fall, Irlandan, Ipar Irlandan gertatzen diren, ez? Politika, egoera soziopolitikoa, gehi beltza nazten dena, neri eta hau oso topikoa da, baina neri beltzean beltza interesatzen zait beste gauz batzuk kontatzeko. Orduan, genero beltzak eskaintzen dizuna da, aitzaki bat jendea entretenitzeko, psikopata de turno, hilketa ezak zer, eta hori baliatuta gero kontatzen dituzu beste gauz asko. Eta hori oso, niri behintzat asko gustatzen zait, eta nik uste gure lanean ondarren eta zerun eta gertatzen dena da guk, edo niri behintzat idazterakoan asko gustatzen zait pertsonaiak lantzea, badago trama bat, hilketa ezak zer, askotan oso klitxea izaten dena, genero beltzaren kontsumitzaileak klitxea maite duelako. Nik ere, zuk beti espero dituzu espektatiba batzuk, eta horiek bete behar dira. Baina gero, pertsonaiak ezberdin edo original idazten asmatzen badezu, hor originaltasun puntu bat lortu dezakezu, ez? Eta niri ikusle edo irakurle bezala hori gustatzen zait, eta guretzat ondarra eta zeru izan da hori egiteko saiakera bat. Eta azkenean, bartzen dituzu, zure munduak, ez dakit, guazen toke terciopelo azul, betoke ezakitze, referentzia txiki hauek, homenaje, eta azkenean guretzat, niretzat behintzat, hau bada lanean edo prozesuan disfrutatzeko modu bat. Beste proiektu batzutan, igual beste gauz batzuk, ez dakit gurutzatzen zaizkizu buruan, niretzako serie hauek egitearen izan da, lan bada, serie bat da, guazen zerbait gure almenekin original egitea, baina guazen prozesuaz disfrutatzea. Idazten, filmatzen, ez dakit zer, eta hori lortu dugu. Eta ni horrekin, gustora nago. Hori ikusten da, genero kodearekin jolasten hori pelikulan, serian nabarmentzen da. Eta Asier, zure kasuan nola izan zen? Ni normalean beste modu batera kontatzen, baina koldo entzun da, gogoratu naiz, gurea ere ETV-ko bilera batean sortu zela. Zeratik, altxasu eginda gero bukatu zenean eduki genuen bilera bat, gustora zeuden egindakoarekin, esan zuten oso iluna zela eta bazituzten kontrako iritziak ere, baina beste zerbait egin nahi zuten gurekin eta bilera hortan bertan guri ere esan zeguten zeo zer geneukan. Eta ekoizleak hasi ziren ideiak botatzen, egia esan nerekin hitz egin gabe eta oso modu improvisatuan, eta niri okurritu zitzaidan, beti interesgarri eritu zitzaidala, Behobiako mundu hori, Behobiako komertzial hori, dela ezleku bat, eta gelditu dela denboran gelditu dela, ez? Eta oso toki interesgarria zela zerbait kontatzeko. Eta guatzen naiz, hori hortaz hitz egin niela, espazio hortaz, eta tituloa eta dena jarri genion, ez nuen gehiagi pentsatu, eta Behobia. Tituloa jarri genion, eta goratzen naiz, Barinagak esan zuela, jazta, badaukagu proiektua. Jarri horrekin lanean, dezakit zer. Eta hurrengo egunean, Barinaga jaetzan ETV-ko zuzendaria.
Eta orduan, ekoizlei deitu nien, eta zen, ze honek aurrera jarraitzen du, eta zen, ez dut uste, porque horren ikusi behar da, ean zein sartzen den, ez dakiz zer, eta beraiekin hitz egin beharko dugu, porque, karo, ez genukan ezer, ez dut esan bezala, genukan espazio bat, atmosfera bat, interesgarria zera, baina ez zegoen ezer gehiago. Bueno, hori hor gelditu zen, esan nik baneukan espazio horrekiko, eta mugarekiko, eta bidasoarekiko interes bat, eta gero sortu zen, egunkaria irakurtzen, ikusi nuenean, 2021 9 pertsona hil zirela muga hortan, eta larrialdi migratorio bat bizitzen ari ginela gure etxetik oso gertu, eta egia zen etzela oso ezaguna ere. Naiz eta komunikabideek hitz egiten zuten, jendeak ez ziola interes handirik jartzen etxe ondoan gertatzen ari zenari, eta sortu zitzaidan beharra hortaz hitz egiteko. Eta jarri dituzun argazki hauek inspirazio iturri garbi bat izan ziren, dira garaialdaren argazkiak, dokumentalak, benetako, atera du bertan gertatzen ari zenaren argazkiak atera zituen 6 urtez, eta niretzako inspirazio bat izan zen, zutelako begirada garbi bat, nahiko gordina, errealitatea argita garbi ikusten da bertan, baino ere estetikoki badute entidade bat, ez? Badago intentzio bat, eta hasieratik bisualki niretzako inspirazio iturri bat izan zen, eta pelikularen irudia lantzen hasi ginenean, eta prozesu guztian bai izan direla erreferente bat guretzako. Bueno, eta gero barneratu duzu gaina pelikulan, ez? Argazkilariaren figura hori, eta... Bai, eta gero argazkiak ateratzen dira, eta argazkilariaren argazkiak garik egin zituen eukitzeko pixka bat narratiba berdina. Eta gero generoari dagokionez, nik uste Faisaien irla drama bat dela, ez? Bikote harreman baten drama bat, kontestu batean, ez? Migrazioaren kontestuan mugitzen dena, eta niri thriller asko gustatzen zait ikusle bezala, eta neukan interesa atmosfera hori sortzeko, ez? Gehiago zerbait estetikoa, narratiboa baino, eta badaude elementu batzuk, ez? Zeharka nolabait, drama honek badauzka thrillerraren, adibidez igual, erabaki argi bat eduki genuen neguan grabatzekoa, nahi genuelako historia gordina izan da, eduki zezan atmosfera ilun bat, zeruak lainotuta, ez dago efekturik, eta haizea ikusten denean edo euria dagoenean, benetakoa da guztia, eta aktoreek ere nolabait hori bizi izan zuten, ez? Hotza, eta esan nahi dut hori, thrillerretik badaukala zerbait, thrillerra maite dudalako, baina... Elementu batzuk, baina abia puntua beste bat izan zen. Bai. Eta igual, gidoian murgiltzeko, karo, hain kasu desberdinak, ez zure kasuan disfrutatu zenuten generoaz, ez? Eta hola idatziz, eta zuen kasuan izan zen gehiago igual historio bat kontatzeko desira, ez? Drama bat kontatzeko delikatua den drama bat baita. Orduan galdetu nahi nizuen nola izan den idazketa prozesua, bai Arkaitzekin, bai Andonikin. Eta baita igual ondarragoatik desberdintasunik, nola izan den prozesu hau. Bai, azteko eta justu izateko, ez? ETB-ri gauza guzti hauek esaten dizkiogu, eta ETB da bada herri honetan el pin pam pum. Denak, oso erraza da ETB pinata bezala jartzea eta ari astintzea, baina guk sektorearen barne ere baditugu gure gauzak eta askoz ezkutuago mantentzen ditugu, ez? Eta hau esaten dut, ze Netflixekin edo Movistarrekin edo gauza bera gertatzen da. Askotan folio erdi edo folio batekin joten zea eta horrela ateratzen dira gauzak. Ez dela bakarrik ETB-rekin hau gertatzen. Eta gure idazteko prozesua, aldea ondarraoak eta zeruaokekin izan da, ondarraoakin
dena batera egin behar izan genuen. Oso gure izan zen errepika ezina den zerbait, oso kamikazea izan zen, orduan iaia idazten genuen bitartean lokalizatzen genuen, produzitzen genuen, ara joten ginean, lortzen genuen ezakin nor. Eta orduan idazteko ere, etzan denbora askorik egon, eta ez genizkion bueltak gehiagin eman, orduan oso basikoa da. Gidoi aldetik, nahiko, eskasa da, ala da. Eta, Enago ados. bueno, kasu honetan ni daukat arrazoia. Eta orduan bigarren honetan, banuen hori gehien bat esan dudan pertsonaien eraikuntza horretan gehiago lantzeko, ez? Pertsonaiak zikinagoak izateko, moralki ere zalantzagarriagoak, ez? Hori pixka gehatu zitzaidan lehendabizikotik, basikotasun horretan, pertsonaiak ez zaukatela nik nahi nuen adina turbiedade. Eta honetan saiatu nahi zena da, zikintasun edo turbiedade gehiago sartzen, eta horretarako denbora gehiago izan dugu idazteko, ez? Orduan nik nuen argumentu horrekin gutxi gora bera lotuta nuen, Arkaitzekin hitz egin, eta Arkaitzekin erraza da idazten, ez? Beak zineaz eta badaki kontrolatzen du, eta gero askotan aipatzen duan zerbait, ez? Idaztea ez da soilik idaztea, da aukeren gainean idaztea. Nik ezin dut idatzi Ondarruko zubia estandaraziko dut. Hori zinezkoa da. Ezin dut idatzi ere igual kotxe bat zubi batetik bera botako dut. Ezin dudalako egin, ez daukat horretarako aurrekontua orduan. Topatu behar duzu norbait, zeinarekin idatzi posibleak diren gauzak. Eta are gehiago, buelta batzuk eman eta txikitasun hori aprobetxatu eta hori ondi bihurtuko duen idazketa bat. Eta bueno, nik uste zeruagoekin hori hobetu genuela, baina afinatu daiteke. Hori ere nik uste hobetu daiteke. Idazketa beti hobetu daiteke, beti ikasten duzu aurretik egindako, ez enroiatzea arren honekin. Nik adibidez ikasi dudana da, gidoiak idazte ditu dena, nik idazten dut gidoi bat, berdin dio pelikula baten dako edo serie baten dako, ni aktorekin ensaiatzen hasi arte, gidoia ez da bukatutzat ematen. Gidoia, esan gidoi literarioa, nizikiera gero pelikulan aldatzen da, rodajen eta baina. Nik Nagorerekin adibidez, kiston lan egiten dut, gero dialogo guztiak aldatzen ditugu, Nagorek beti kiston txapa ematen dit, zergatik esaten du horrela, beste modu batean esango luke, bada ere beha oso idazlea, eta gainera 180etan asmatzen du. Beak oso barneratu dauko pertsonaia, orduan, eta lan guzti hori ere gidoiarena da, eta orduan lan guzti hori egiteko denbora gehiago daukagunean, guzti hori hobetu egiten da. Eta orduan, horregatik, nien naiz oso badakit normalki da, tipika frase de gidoi on batetik pelikula txar bat atera daiteke, baina igual gidoi txar batetik pelikula on batera atera daiteke. Nien naiz hain fundamentalista gidoian asuntoarekin. Gero rodajean nik asko aldatzen dut, eta instintuari asko erantzuten diot. Eta ensaioekin eta aktoreen lanarekin orduan, bai, izan behar ideia bat garbi, baina aldagarri ere izan daitekena, ez? Orduan, gu bagoaz beti gidoi batekin, baina ez da Biblia bat. Hori ere bada, ez dakit, tresna bat da, mapa bat da. Gidoi bat mapa bat da, baina gero zuk bide hori ze pausotan, ze egingo duzun, ez dakit, aldagarria behar du niretzat, guzti hau iritzi bat da, gero beste batzui funtzionatzen dira, beste egiteko modu bat. Hemen bakoitzak bere prozesua partekatzeko Bai. aukera daukata. Zure kasuan, Asier, nola izan da idazketa? Gure kasuan, Andoni Tapia kentu zen beste benetako historio batetik, edo inspiratuta zegoela Altsasuko telesaia, eta ia esan prozesua oso gogorra izan zen Andonirentzat presio gehiegi izan zen beretzako benetako pertsonak ezagutzea, elkarrizketatzea, eta beraiekin erlazio bat sortzea, eta gero fikzio bat egitea horren inguruan. Eta kasu honetan berriro, benetako historio bat kontatu behar genuen, eta erabaki genuen kontrako bidea egitea. Ez hitz egitea inorrekin, dokumentazio prozesua izatea, gehiago prentxan, adibidez hori argazki horiek, eta esan ez, distantzia batetik, fikzio bat sortzea, benetan gertatzen zen zerbaiten inguruan, eta gainera gaur egun, esan edo, gertatzen ari zen gukidazen genuen bitartean. Eta ia esan,
oso erosoa izan zen. Nik enuen presio hori sentitu Altsasuko kasuan, nik eneukan arazorik beraiekin erlazio bat egiteko, erlazio sakon bat eta elkarrizketak eukitzeko, eta gero horren gainean fikzio bat eraikitzeko, egia da presio bat dela, beti daukazulako beldur hori ze pentsatuko ote duten, nik uste saiatu hartzea dela ondo esplikatzen, fikzio bat dela eta pelikula bat dela eta intentzioak osonak direla, baina agian mundu guztia ez dela ados egongo, zatik asko dira, ez, bai Altsasun edo bai Bidasoako historia hontan jende asko dago sartuta, baina gainera gogoratzen naiz Arkaitzekin hitz egin genuela, zer Arkaitz Altsasun egon zen, eta Arkaitzi esan genion, agian ez dugu dokumentazio prozesua egingo lehen eskutik, ez? Igual egingo dugu distantzia bat, eta Arkaitzek esan zian, dudari gabe, berak behin baino gehiagotan egin du olakorik oso interesgarria izan daiteke distantziatik gauzak begiratzea. Eta erosoa izan zen, niri esan asko gustatu zitzaidan, egia da badagola momentu bat, nun ja ezinezkoa den, zergatik aste zara lokalizatzen, eta joate zara Irunera, eta ezagutzen duzu bertako jendea, harrera sarean lan egiten dutenak ezagutzen dituzu, gari ezagutu genuenean, nahi gabe ere garik bide pila bat erekitzen dizkizu, interesa daukazu ze kontatuko ote dizuten, lehenengo pauso hori distantziatik egitean ikuste oso interesgarria izan zela. Eta gero idazketa momentuan, argi zeneukaten hasieratik hori esan duzu historia bikotearen azala, eta zentzu hortan forma ematea. Egia esan, nik argi neukan zerren inguruan hitz egin nahi nuen, ez? Gai honen inguruan. Nola hitz egin, oraindik enekien. Eta behin irakurri nuen egunkarian berriro, bi txirrindulari bazioa zela Ibaian barrena eta bi pertsonek laguntza eskatu ziotela, eta txirrindularitako bat bota zen, eta bestea ez. Eta oso interesgarria iruditu zitzaidan, nik neuk nire burua bertan jarri nuelako, eta esan nuen, nik ze egingo dute nuen, botako nitzateke o nitzake botako. Eta, galdera interesgarria iruditu zitzaidan ere ikusleari egiteko, ez? Ea zer egingo ote luketen beraiek, edo zer egiten dugun, arazoen aurrean, zatik, 1000 arazo daude, eta batzutan bustitze gara, eta bestetan ez, ez? Eta, hor kokatzea hori izatea hildoa interesgarria iruditu zitzaidan. Eta erreferenteak leheno, nahi gabe turist, Robert Oslunena, esena de konfliktoa nahiko antzekoa da, eta gero ere bazegoen Broen telesaiaren hasiera, nola gorputz bat azaltzen den zubiaren erdian, eta gure kasuan ere... Nik egia zen Faisaien irlarekin ere baneukan nola baiteko oso interesgarri bitzen zitzaidan hitz egiteko zergatik dauzka, esan hitz egiteko migrazioari buruz edo eskubideen inguruan, esan zergatik dauzkat nik eskubide gehiago lurrontan jaio naizelako, Afrikan jaio den batek baino, ez? Eta kasu hortan Faisaien irla, dela irla txiki bat, bertan ez da inor bizi, ez da inoiz Faisaiek egon, eta bi herrialde hegemonikok partekatzen dute subiranotasuna, ez? Iruditzen zaidan oso metafora interesgarria hitz egiteko, ea lurra gurea den, mugak zertarako jarrita dauden, ez ote diran fikzio bat, ez ote ditugun guk asmatu, eta asmakizun horrek edo fikzio horrek hori jende askori zailtasun handiak ekartzen dizkio, ez? Eta, azkenean puzle txiki bat egiten duzu interesantzizkizun gauza guztiekin, eta horrela joazen gidoia osatzen.
Eta bioi galdetu nahi dizuet baita, euskeraren inguruan, uste ondarragoaken momentuan, Koldo uste behin komentatu ganula, ez baita ze euskalkita izan zala gai handi bat, zuen kasuan euskera naturalean sartzaren hasieratik zegoen, ez, nola, prozesu hontan ze presentzia erronka, nola... Nik uste zoritxarrez jarraitzen dugula hitz egiten euskeraren inguruan. Guk hemen egon barko genuke gure lanetaz eta hitz egiten, baina euskerarena ez aipatu, Borjak Obegari inork ez dio galdetzen bere pelikulen hizkuntzaren gatik. Eta gu bizi gara filologoen herri batean, eta orduan pelikularen gidoia baino, nolago filmatu da baino, inporta duena da Iñaki Beraetxek markinarrez egin duela ondarrutarrez. Hortaz gogoratzen naiz. Ez, como movida hauek. Ni ja gaindituta ditut, nik askotan hori, nik Espainian nagonean, esaten, ni euskalduna ez dakiz eta hemen nagonez, nik zinema espainiarra egiten dut, soilik apur bat punkia izatearren. Porque beti bestela zaude azalpenak ematen, eta nik ez ditut azalpenak eman behar. Eta baina eta berriro esaten dut, eta nire txapa da, ni naiz euskaltzaindia, ni naiz pedagogo bat, ni naiz AEK, nik egiten ditut pelikulak, eta nik nahi ditudan moduan. Orduan ez bazaizkizu gustatzen, zuk egin zure pelikula, eta egin nahi duzun moduan. Ni nago hemen herri baten euskararen defentsan eta eski gainean nik behintzat ganditua daukat. Badakit, badagaula errealitate bat, ez dakiz, eta gero beti atretza aurrak eta gazteak, eta ez dakiz, berdin zait. Aurrak eta gazteak ikusi dezatela, ez dakit, makusi, ikusi dezatela makusi. Nik ez dut egiten 10 urteko aurrentzat. Orduan, niretzat izan behar du sinesgarria. Eta gero bat imperfektua, askotan imperfektua da, eta ze herri honetan oso aktore gutxi ditugu, orduan zu ondarrura joten batzea, ondarrun ez dago adina aktore ondarrun pelikula bat kokatzeko, orduan, igual batek ez du, berdin zait. Saiatzea ahalik eta hobekien egiten, ez? Eta azentuen kontu guzti hori, aktori ingeles batek Eskozian egiten duenean, ingelesaren egiten du. Adibidea jartzearren, eta da pixka gure itxitasun mentala. Guk Nagorerekin nerearen papera egiten du, da ertzaina bat, Bilbon bizi dena, baina egiten du, bere, euskalki erdi batu batean, DG Azpeitia txiki batzuekin. Zer gertatzen da, Azpeitiko edo Donostiko norbait ezin da Bilbon bizi. Ezin duan plaza atera, han lan egin, ni zarautzea juten naizenean, zarautzen beste euskera doinu bat dute, ezin nahi zarautzea jun. Edo zarautzea juten naizenean, derbente hartu beren doinua. Orduan, bizigera obsesio horrekin, hori eramaten dugu, gero, fikziozko lanek ikusten ditugunean, hori baloratzea, eta gainak galdetzea, ez, como kritika. Ni akorde, ondarragoekin, nik ikusten nuen, eta ze desastre, hau ez dakit, jendeari berdin zaio, euskeraren rolloa da. Euskera, beste aukera galdu bat, ez dakize, Eta ni nire frantsesez pelikula bat egin. Nik badakador proiektu bat, ni nire frantsesez pelikula bat egin. Hizkuntza hegemoniko batean, jakobinoa, eta dakize, ezin dut, euskalduna izategatik ezin dut pelikula frantsesez egin, zergatik ez. Bada gai bat, zutzen nagoena, ikusten duzuen bezala. Konturatu naiz? Porque egia da, gu bizi garela, mikrokosmos batean, periferikoak era, euskaldunak ez dakize, guk daukagun nitxoa ere, komunikabideen aldetik, eta ikuslegoaren aldetik gurea da, onerako eta txarrerako, eta orduan ikusten duzunean, kontekstu horrek, horri soilik begiratzen diola, ez? Eta ez ditula beste ez ostia, maneri. Pena eta batzutan ere, gauzak egitari usteko gogoa ematen dizu, ez? Benetan ari zea, ez? Ez du ondarritarrez egiten, eske, ondarragoakeko Marinel Senegalesa, Omar. Gazteleraz etzekien, euskeraz eta wolofez hitz egiten du pertsona horrek. Norbaitek esan zuen, edo jazatzi zuen ez dakin honetan, ez duela ondarrutarrez egiten, berritxuarrez egiten duela. Eta berritxu dago 4 kilometrotara. Eta Omar bizi da berritxun, eta joten da egunero ondarrura lanera. Baina daukago obsesio puta bat horrekin, ostia, 2026 urtea. Nik uste begiratu beharko genukela pixka bat. Iruditzen zaite, gero badaki jende asko ez dagoela ados, eta eta tipo, nire iritzia da. Bai. Nik esan nahi nuna zen, justo nola hori Radio Televisión Española ez dakiz zertak, kasu honetan, ez, guain ez dela... Baina horiek beste batzuk dira, Radio Televisión Española, eta azten dira, un poco más de castellano no puede tener?
No, porque bakoitzak bereari botatzen dio, Ja. jo, eske, zeru hauak, es 98% en euskera. Sí, Claro. sí, ¿qué pasa? ¿No? No pones pelis de Kiarostami en la 2, Horrat, bai. ¿no? ¿Cuánto tiene? Baina hori ere beste, osea, horregatik da desesperantea. Ez? Ni ados nago. Asier zerbait Ni ados- esaten duzu. Hortan ados nago. Eta ni ere Claro, horrekin zutu frantsesarekin egiten naiz, eta zuetan. gainera oso komplikatua izan daiteke, rodaje batean, azte maldin bazea. Guk suerte handi eduki genuen altsasun euskera batua hitz egiten dela. Eta eskerrak, zatik bestela hori nafarrera, ez dakiz zepan, euskera pixka bat galdu zen, eta orduan gazek euskera batua hitz egiten dute. Orduan nahiko erresa izan zen. Eta Bidasoako kasuan, ere, zuk esaten dezuna, Irunen bizi daiteke, baina igual bere gurasoak dira zakinungoak, ez? Eta hori, Irunen badago euskalki bat, hitz egiteko modua, baina gero jendeak hitz egiten du, bere erara, asko dira jaioak. Zarautzen gero joaten dira. Zuk eta zure nahiak berdin hitz egiten duzu, maila berdinean. Horregatik esan nahi dut, bai, eta niretzako zinea bera hizkuntza bada, eta hori da niri interesatzen zaidan hizkuntza pelikula bat egiten dudanean, ez? Zinearen hizkuntza. Gero naturala izatea. Nahiago dut Jone Laspiur edo Sambu edo eroso egotea eta ez egotea agobiatua euskararen kontuarekin, eta kasu hontan ere beraiek gutxi gorabehera batua egiten dute, eta Irunen batua hitz egiten da, nahiz eta badaude bertan hitz egiteko moduak ere. Ni ere zutu egiten naiz, badakit garai batean uste dut eta goten zela zuzentzaile bat rodajean. Eta oraindik badago gertatzen da horre ere gauz batzuk aldatu direla, Ja, eta jatzaiek kasurik egin behar. Ze garai batean guk ondarrauak zen produkzio bat ETB-ren soilik. Orduan hor pasatitzu zukizun miseriak, orain ETB da partizipazio bat. Orduan haiek dira zure sozioak. Eta orduan sozio batekin eztabaitu dezaket, baina gero niri adibidez etortzea gidoi zuzentzaile bat ETB-en, eta esatea, eske hemen Iraunek lerdo mutur esan behar duzu. Osea, lerdo mutur, ez dut sekula entzun ere bizitzan lerdo mutur batzea. Orduan, igual euskeraz izango da, eta hemendik 50 urtetara aurrek esan beharko dute lerdo mutur. Baina nik ez dut sekula esan, nire semeak ez du esaten, orduan, ez dut idatziko. Bai, noski. Jazta, eta gaina, pelikulan nik egiten dut. Nik eskatu dut kreditua bankoan pelikula egiteko, orduan, nik hartzen dut erabakia. Eta ni ados nago esaten duena, ez gara laeka, ez gara euskaltegi bat, ez gara, esan edo hori da, sinesgarria den bitarte, nahi ere gertatu zaizkitolakoak, ez esan behar da hori, lerdome o lo que sea. Hostia, hori nik ez sinisten, eta iruditzen zaite publikoa, garai batean Goenkalen gertatzen zen, eta hola, ez, barabiltzen zen euskera eta ika, eta zirala oso naturala. Baina gero Bizkaitarrek ez zuten ikusten Goenkale, zeka, haientzat ere hori zen Gipuzkoaren kontu bat, orduan, gara oso herri komplikatua, tikizmikiz. Eta esan duena, zuk ikuste zu pelikula amerikar bat gertatzen dena Misurin, nire tokian, eta inork ez du esaten ez, aktore honek hitz egiten du, ez dakizea, eta ez dakit. Aitortu behar dut uste nula esan bartzen iatela, ze momentu honean gaude, ze jain daiteke, ze zuenak ikusita ez, hain natural eta hain fresko, eta ez duen espero zu handia. Baina gero bada beste realita, zenbat euskerazko pelikula egiten diran. Gutxi. Porque, egiten dira oso gutxi, badaki guraen euskal zinea loraldia eta rollo guzti hau, baina, euskarazko eta euskal edo zine baskoa ez da gauza bera. Orduan, euskarazkoa da oso gutxi, hemengoa kontutan hartuta. Gero beste gai bada gazteleraz, esan Euskal Herrian grabatzen diren pelikulak eta Euskal Herrian kokaturikoak eta euskeraren zera bilara egiten den, ez? Kaixo, agur, eskerrik asko. Bai, hori beti izan da horrela, baina niri, ez dakit grazia den edo zer den, baina ez dakit gehiago txunditzen hauena da, gero ikusten duzu jendea hizketan, ez? Gure sektorekoa, ez? Ez gaiten behar ez dekin. Euskerak metaforetarako eta ze hizkuntza ederra den, euskera ez dakize, egintzatzu pelikula euskeraz, gero hori esaten du jende asko, gero gaztelera egiten du pelikula. Zergatik, guzti dakigu zein den arrazoia, euskerarekin orain hori izten zea, eta gaztelerarekin orain, feroz, goia, ez dakizer, hor dago best. Eta ni oso aldeko naiz, nik egingo dut egun batean, gazteleraz, frantsesez, suahiliz, behar dintzait. Baina daukago alde bat, esaten duguna eta egiten dugunen artean, distantzia gero eta handiagoa da.
Ez, orduan oso ondo geratzen da, baina komunikabidentzat ere. Osea, komunikabideek zer nahi dutena da? Arrakasta, orduan, euskal pelikula honek ez dakit ze irabazi du. Euskal pelikula, hau, kontsideratzen duzu euskal pelikula, arrakasta izan duelako. Baina duela astebete medio berean, egin dezun kanpaina da, hauek ez dira euskal pelikulak, euskera da, ardatza, ez dakit. Guri gustatzen zegona da arrakasta. Munduko beste jende guztiari bezala. Orduan, kapazak era aitona bat topatzea zizurkilgoa, hori euskalduna dela esateko. Eta pelikulekin gauza, bera, kaixo, agur, eta nire maitia saltzen bada, ja, pelikula euskalduna da, ikusi ez, eta produzioarekin gauza bera, eta ni ez nago horren kontra, niri oso ondo iruditzen zait, Los Tigres izatea euskal pelikula bat. Baina, bueno, realitatea hori da. Ez, orduan, sinesten badugu, sinesten dugu. Ez badugu sinesten, ez dugu sinesten. Eta hori da medioen kontu bat, baina gero realitatea, produkzioarena, finantzaketarena da, beste mundu bat da. Osea, ez da, orduan askotan, jende askok, eta orain hitz egingo dut, ez? Berdintzait, pantaiak euskeraz, Netflix ez dakiz, hitz egiten dute eta gauzak egiten dituzte oso asmo honekin, baina askotan iruditzen zait industriaren eta sektoraren ezagutza guztia izan gabe edo jakin gabe nola funtzionatzen duen sektoreak. Orduan, asmoa ona da, baina abia puntu askotan ere susmagarria, ez? Zergatik, norentzat eta zein da horren helburua. Beste behin, nire ikuspuntutik. Bueno, lerdo mutur esango dugu hemendik aurrea, eta prozesuetara bueltatuz, lehen esan duzu, Koldo, hori gidoia gero aktorekin lanean transformatzen dela, eta ondo iritzen bazaizu sartuko gea pixkat errodajean, eta aktorekin lanetan, nola izan den bikasutan, eta ez dakit, igual, aprobetsatzen dugu klip bana jartzeko eta gero komentatzen duzu, Ondo? Bai. Koldo, kontatzen badizkigun zu pixkat proiektu honetan zeintzuk izan dian erronka edo formalak errodajean, edo ze erabaki hola desberdin hartu dituzuen, eta baita aktoren lanen inguruan. Bueno, saiatuko naiz labur esaten da mitina ez botatzen. Bueno, ikusi dugun hau izan zen, hori, sekuentzia komplikatuenetakoa, figurazio eskatzen zuelako, gau ez filmatu genuelako, eta, sua, esplosioak eta zeudelako, ez? Egia esan, ondarra batik bira, nik ikusi nuena zen behar genuela akzio gehiago, kaina apur bat gehiago sartu. Eta gero nori zaio gustatzen, ez? Esplosio bat edo zaldiekin pelikula bat egitea, hori da nire ametxetako bat, zaldiak, ez pixka bat. Bueno, kasu honetan ikusi, gero, badaude bi gauza, horretan zentratuko naiz, imprebistoa eta improvisazioa. Eta instintoa, ez, hiru i horiek. Hau filmatzen ari ginenean, gau osoan hasi zen, euria gelditzen zen. Euria gelditu egiten zen. Eta orduan momentu batean erabaki behar izan genuen, ze filmatuko dugu, euria egiten duenean edo ez duenean egiten. Horrek kiston tentsioarekin, ze daukazu, ez, plano asko egiteko eta kiston mobida, eta denbora gero eta urriago. Eta orduan ja, imprebisto hauek hasten direnean, hasi behar zea pentsatzen eta gauzak aldatzen eta gauzak egiten. Orduan, nik gauza askotarako txarra naiz, horretarako uste dut ari naizela ikasten. Eta oso bitxia da, nik bigarren zuzendari bat genukan, gazteagoa dena eta ura dena iPadean izaten du, ez? Eta planifikazio perfektua, iPadean kamara A, kamara B, hauek hemendik etorriko dira, pum. Eta ostean niri askotan inbidia ematen diz, teknologiaren manejua eta dena superargi izatea. Zer gertatzen da, gero rodaje batean, imprebisto bat gertatzen denean, hor antolatu ezun guzti hori, guzti horrek ez du balio. Irten bide bat bilatu behar zaio, orduan, nik adiez planifikatzen dudanean, nik marraztu egiten dut. Eta oso modu zirriborrotxuan, ez? Nik marrazten den, marraztu, notak hartu ezak izer, kuadernoak, beti eramat ditut kuadernoak, eta beti ditut kuadernotan, pelikula guztiak marraztuak. Baina horrek albideratzen dit, gauzak existea, lehen esan duguna, ez? Instintoak eskatzen didana, edo improvisazioak eskatzen didana aldatzeko. Eta orduan, kasu honetan adibidez, movida pila bat genituen, eta azkeneko plan hori zenitala dena, hori ez zegoen hasieran pentsatuta. Baina ikusi nunan lokalizatzea junginean eta dagoela parkin bateako zubi moduko bat, esan, hostia, de puta madre, zenital. Gauz horietara irikia egotea gustatzen zait, ze askotan iruditzen zait hobetzen dutela. Igual beste batzutan ez, baina eta batez ere divertitzen hautelako. Azkenean pasabar bat, urte terri zerbait egiten, motibatu behar nau, zeni dena itxita izango banu, enuke egingo. Zertarako egin, gidoia daukazu idatzita,
storyboard bat egina iPaden eta zertarako egin, ja, hau perfektua bada, aktorek egite duten idain dutenan ere, horregatik, aktorekin lanean, esan duguna, gauzak ensaioak eta, baina gauzak prestatu lokalizazioetara eraman aktoreak. Nik nagorekin hartzen dut, eta guazen, hau izango da tokia. Hemendik etorriko zea, eta honek berehala ikusten du, 100 metro. Horiek 30 segundo dira, eta ezinezkoa da, egia da. Baina hori ez badezu egiten, juten zea rodaje egunean, da repente jabetzezea. Ostia, honek minutu bat eramango gaitu ark hemendik ara mugitzeko, eta zure buruan hori tiktak bat da, ez? Prozesuak nik uste hori, egon behar du ondo antolatuta, baina prozesu ez gozatzeko utzi behar dizkizu, gauza hauetarako, aldaketarako edo tokiak. Eta oso zaila da, niretzat hori da zailena. Ze gu egongo bagina estatu batuetan, eta izango baginitu bi sekuentzia egunero filmatzeko, probatze dituzu gauzak, baina guk batzuetan ditugu 10, 12, ondarra baken 18 sekuentzia egun batean. Orduan, ez daukazu denborarik, dena eraman behar duzu ondo andolatua, eta gero jantzaudenean esan, eta ni asko, hori fuera, ez dut behar, ikusten dezulako, hemendik honea jungo naiz, eta horrek ez dit balio. Zuk eraman dezu prestatuta, baina gero kendu egiten dezu. Bueno, hori niretzat behintzat, horrek egiten dit prozesu ez gozatzea. Enbidia ematen diate, zuzendari teknologiko guzti hauek, eta ez dut pena pixka bat ere. Lan gehiegi egin dutelako. Aurretik lan gehiegi egin dute. Eta niri gero eta gehiago gustatzen zait rodajean lan egitea. Eta hortako prestakuntza eta baita, primeranen abixatzen zuet daudela bi baita soinu banda nola landu izan dezuen, eta aktoreekin, batez ere, spoilerrik, hiltzailearen papera ez, nola Karonteren papera nola landu den, eta soinu banda aldez aurretik edo ez? Bai, eske hori gozaba da. Nik Aitorrekin lan egiten duanean, orain ez, pelikula batean eta nago. Ari naiz montatzen, nik gidoia daukadanetik, gidoia pasatzen diot. Eta esaten dizkit mobidak, no seke, tal peli de Fellini, tal peli de no seke, ikusi doinu hau, eta gero berak egiten dizkit maketak, bidaltzen dizkit, eta nik zerua baken, badago sekuentzia, gasolindegiko sekuentzia, nik grabatu nuen, rodatu nuen, soinu banda belarretan nuela. Eta hori pasada bada. Ari nintzen entzuten, eta, Charlie, ireki planoa. Kiro, lomazan, aldudan zabalena. Zergatik, hau entzun behar dut, eta hori lujo bada. Horrek eskatzen duena da, musikarekin adibidez, kriston konfiantza izatea, eta arekin elkarlanean lantzea, eta ark ere aurretik maketa horiek egin, eta horretarako preste egotea. Kasu honetan Aitor da, beste entusiasta bat. Niretzako prozesu, gero ni flipatzen ez, eta pentsatzen soinu bandan ere parte hartu dudala. Eta gozada bat da. Nik gero juten ginen grabatzea hori, estudio sokak ez dakiz zer, eta pelikulak egiten ditut momentu horiek bizitzeko, ikustea hor orkesta bat, nola da posible, hauek egiten ari dira, hau gure pelirako. Da, emozio puntu horiek, netzat pasada bat dira. Eta egia da, nik gero soinu bandaren lanketa ikusten pentsatzen nola hori, ze imaginatzen dut, nola izan zen zure kasua, baina beti dagoela hor bertigo pixkat, ez gero muntaimaira iristen zian momentuan, ez dakit zuen kasuan oso argi zen eukaten eta gero muntailan handia egon zen, edo kasu honetan errodajea hain argi zegoen edo hain... Serian ez. Serian, ez du ematen, nik gustatuko litzaidake aukera gehiago izatea, baina ez, badaude, eta montajean beti daude gozak, baina ez daukazu 3 ordu 40 minutuetan bihurtzeko. Claro, eta zentzu hortan izatea, ritmoa eta ganaia rodajean oso beharrezkoa da, ez? Bai, eta gero rodajeak ere hori markatzen dizu. Depende nola filmatzen dezun, gero gauzasko ezin dituzu, filmaketan ja gauzak nahiko geldo jun badira, gero hori ezin dezu bihurtu el caso Borne, ez? Izango dena, orduan nik hori beti baliatzen dut, ez? Eta adibidez, enkargu batzutan da ere, nila filmatzen dut, niri gustatzen zaidan moduan, gero montajera juten direnean, ez? Etortzen da Netflixeko montatzaile, joder, esto no tiene ritmo, guai. No, es como, tiene ritmo que yo quiero, ez? Orduan filmaketan hori ere estrategia horiek eta erabiltzen dira. Ez, depende nola filmatzen dezun, ala montatu dezakezun hori asko gertatzen da.
pues hemen, rei de los plano sekuentzia, ez? Esatezu, plano sekuentzia bat filmatzen, hau jongo da plano sekuentzian, gero montajera iristezea, eta zentzea plano sekuentzia mozten. Baina putada, ez? Zer zarako egin dendik egun osoa plano sekuentzia, gero mozten ibiltzeko. Ba, hori gertatzen da. Gertatzen da, bai. Ba, Asier. Txoen, improvisatu Vale. ingo dugu. Venga. Berak esan du improvisazioa, nola? Improvisazioa, hiru Imprevistoa, kontzeptu. improvisazioa, eta... Ba, hori ingo dugu. Venga. Beste sekuentzia bat genuen, ez? Erresketarena zegoen, baina bazegoen beste bat... Bai. Ez que interesgarra iruditzen zait hori, ba, nola prestatzen dituzun sekuentziak eta gero errealitatean zer gertatzen den eta zer erabaki hartu behar diren eta baneukan sekuentzia bat interesgarria iruditzen zaidana hortaz hitz egiteko, porque Hauetako zein? hori. Osa, nik ere planifikatu egiten dut, ez? Eta, bueno, batzutan argazkiekin, hor nire ikusten zen. Bo, esan nahi dut hori, ba, egiten dituzula edo marraztu, edo argazkiak atera gutxi gora bera ze grabatu nahi dezun ikusteko, eta sekuentzia honetan zeuden 7 plano, ez? Osa, bira, igual, guazen goraka, osa, da sekuentzia bat, kontrol batena, plano general kotxea ikusten dela, kotxe barruko gidaria, subjetiboa gidariak ze ikusten duen, berriro plano motxago bat kotxearena, gidariaren planoa, nahiko klasikoa da sekuentzia, baina gero ikusten dugu subjetibo hori kotxetik ateratzen direlako eta nola polizia eta gidaria iristen diren kapoteraino, eta batean aurkitzen dute kapotean norbait dagoela. 7 plano, eta bira, pixka bat berago, ebai planta bat egiten dut grabatuko dugunaren inguruan, eta hor daude tiro guztiak, pertsonaiak, dena prestatuta. Ze gertatu zen rodaje egunean? Aurretik gau ez da, aurretik genuen beste sekuentzia bat, euria zure berdina, zeingo dugu euriarekin, euririk gabe, eta 4 orduko atzerapena geneukan, sekuentzia hau hasteko orduan. Eta gero egin garen sekuentzia hau eta beste bat. Eta esan, ustia, nola grabatuko dugu, ezinezkoa da 7 plan hauek egitea denbora gutxi hontan. Ba, guazen ikusten zein genuen azkenean. Eta azkenean bi planotan, ez, egin genuen. Eta esan beharra dago, zenen nahiko komplikatua zela zatik, Jonek ez zeukan karnetik. Bazekeen gidatzen, ez zeukan karnetik. Ez zuen frantsesa hitz egiten. Osa, testua ikasi zuen eta landuta zen, baina frantsesa etzan bere hizkuntza. Eta uste baino komplikatuagoa da. Iritsi behar da markara, aktorea torri behar da, hori ba, frantsesa hitz egin behar dute, atera behar dira, beste marka batera iritsi. Horren fokua mantendu, ez? Rato guztian, ere, como plano sekuentzia horretan. Eta gainera, guatzen naiz, niaren nintzen entzuten, Txarlik egin zuen plano hau, eta, klar, nik entzuten un kotxe barruan gertatzen zena, ez? Aia esan genuen motor, akzion, eta Jonek Txarlirik galdetu zion enbragea ea zein zen. Esango, enbragea, eta, ostia, honek, hau ez da aterako. Eta toma bat egin genuen, oza, gero bat batean atera zen, bai... Eta esan nahi dut, momentu hortan, ideia zen oraindik plano gehiago egitea, baina behin planoa ikusita, azkenean dela hor... Egia da, 3, 2 eta 6, gutxi gora bera dela berdina, ez? Eta ingenuena izan zen, ia egiten dugun plano batean. Eta atera zan, eta batzutan onerako da. Osa, nire esan oso gustora nago. Kasu honetan, nik uste nabarmena da, plano batean egin alizatea, ostia. Baina esaten dezuna polita da, esan aurrelan bat egotea, eta zuk ideia bat eukitzea, eta gero egia da momentuan improvisatu egin behar dezula. Etxeko lan horiek oso ondo etortzen dira, improvisatzeko orduan, baino, eta nahi ere hori gustatzen zait, oza, zerbait bizia dela, ez? Eta nolabait grabatzen ari zarenean ondo pasatzen duzu, badago adrenalina puntu bat, oza, nik ere askok ez dute gozatzen rodajeekin. Bueno, esketentxoa da, nik beti argaldu egiten naiz. Osa, hor badago tensio puntu bat, baina, bai. Ikusi, hor, badituzun ere planifikazioak da konparazio egiteko sekriston grazia egiten ditunek. Osa, zuzera... Bueno, lehenengo aldiz hori horrela egin. 80 garren, bai, jetxi bera...
Ni emarrazen nahi, Eta, patetikoa. ni marrazen osarra naiz, baina, ez, hau da 80, aber pixkat aurretik, 70, ez, ez. Nik uste beraka igual. Bai, beraka igual, bai, beraka. Hau, koldo, aukera dago lortzeko? Bai, pasako dizut, emango dizut. Ez nahi, esaten un jendeak lortu nahi Liburutegitan dago, bai. Bueno, Bai, ez, nik erosin un... Pa, muy cafeteros, ez esto, da, ikusi, Bueno, berago joder, dago. niri Bai, gustatuko hori, ikusi, bai, liburu dentan eta badago, ez berago, a ber, daude gidoi zati batzuk nahiko berago, Osa, nekien beste horri zituenik. Bera. Bueno, hau da, plan de rodaje, ez, ikusteko, bueno, egunero, gauzak antolatuak eramaten direla, osea, dena ondo dago. Bai, a ber, pum, jetxi bera, fuera. Bai, osea, pila badira eta marrazkiak daude, así que beldurri gabe jetxi. Orduan da, egun da piko. Bai, bueno, da, osea, ni azkar, osea, buruan daukadana, azkar emerdez. Bueno, hau dira nire mantrak eta beti da, hau da, gidoia, honen ostean doa. Nik mantrekin eta asko funtzionatzen dut. Osea, idazte ditu gauzak eta jartzi dizkion nire buruari, ez da hau izango, ez da ezakiz eta horrek, hemendik bera laguntzen dit pixka hau dian, bueno, kuadernoak, eta kuadernotan, hau da, nire teknologia guztia. Orduan saiatzen naiz asko ez markatzen gero aldatu alizateko. Ez? Eta orduan, hemendikan bera badaude bat horri, eta dena da horrela, gero anotazio batzuk egiten ditu. Eta hau nola da eramaten duzu paperea? Kuaderno fisikoetan, bai. Ja, nire oso fisikoa naiz, kosta egiten zait, aipatanen eta hori, kosta egiten zait. Ze nik aldaketak egiterako orduan, eskertzen dut idazteak pentsatzen laguntzen dirarako. iPadean eta ibiltzen zarenean, da, a ber, ze bertxotan daukat hori, el puto lapiz ezakize, eta nola gorde, eta enaiz moldatzen, orduan, okerna da, kuadernoa galtzen badezu, eta nik, enbidiatik esaten dut, baina niri funtzionatzen dian, hau da. Da, pixkat, marraztea, eta gaizki marrazteak, ez baizik eta hola azkar egitea, eta, bueno, hau badaukat, eta gero ara juten zanean, zuk esan dezuna, atera badezakezu plano batean, eta orain hori, eta askotan, zu joten zaidea batekin, eta lan kolektiboa denez, zuk esan dezunez, ia beti dago norbait idea hobeago batekin. Eta hartu egin behar da. Claro, hori da, eta orduan ez, zuguten zea, eta argazuzundarik esaten baizu, eta zuk hau daukaz horrela, baina egiten badugu kotxe barrutik, jo puta, asko zaudea da, ez? Baina, klaro, baina hor, dago, enrokatzen naiz, artista bat naizelako, esaten zu, ostia, ni vampiro bat naiz, honen lana nire ganatuko odola xurkatuko bai, eta gure lana hori da, beste lantaldeko jendearen talentua gureratzea. Eta ondo inguratzea. Leheno komentatu dugu hori, igual baita badaukazuela bakoitzak ez zinema famili bat edo lantalde bat urteak daramatzua zuela bera ikinanen, eta horrek baita konfiantza edo igual improvisatzeko aukera hori emate izula gehiago, ez? Bai, dudarik gabe. Bai. Osa, bai, nik uste oso importantea dela urteak aurrera joan ala, taldetxo bat egitea eta babestua sentitzea, eta ere beraiek ezagutzen dute igual nola zaren, noiz jarri zaitezken urduri, noiz egon zaitezken lasaiago, edo nik uste oso garrantzitsua dela. Ere egia da, ondo dagoela bi hiru familia ukitzea, beti familia ezin duelako etorri, ez? Bai, hori. Ezkontzea da. Zorionez, orain familia dena dago lanean. Lanean daude familia guzik. Bai, baina gero niretzat gaina, badago leialtasunen asuntoa, ez askotan, bagara belaunaldi batekoak elkarrekin hasi ginenak lanean, gure lehen labur metraietan, ez? Javi Agirre, Charlie, Alazne, gure laburretan haiek handoa indikatera ziren, 20 urte zituzten, da haiek hasi ziren gurekin, Moriartyrekin, orduan hor badago harreman bat pertsonala dena. Orduan askotan ere, ez dakit nik, Aritz Moreno batekin, edo Paul Urquijorekin, edo bizitza osoan kointziditugu tokitan, orduan, juten ezaien filmaketara, haiek etortzen dira gurera, eta askotan ez duzu kointziditzen, ez dituzu gusto bereak. Niretzak garrantzitsuena da, norbait izatea kontra egingo dizuna askotan. Produktoretik hasita edo argazki zuzendariak, ez? Eta ezagutzen zaituelako eta konfiantza duelako esaten dizuna momentu batean, ez? Zergatik ez duzu egiten, zergatik ez duzu probatzen, ez? Atrebitzen dena pelikulan parte izaten.
Zen ni adibidez enkarguzko lanak egin izan ditut. Eta hori ja beste mundua da, hori ez, mertzenarioen mundua, eta oso ondo dago ez, ikasten duzu, eta lana data, baina hor, ostia, ez da sortzen, gure lan hauetan sortzen dena, naiz eta tensio izan, eta gero bestetik ere jende berriari toki egin behar zaio. Nik nire filmaketa taldetan beti saiatzen naizena da, alaznerekin bali manago, baina alazne etortzea, eta etorriko da Julen oraingoan. Nor da Julen? Da tipo bat, ezakizet, eta jendeari, jende oso ona dago ere. Eta aluzinantea da, jende gazte berria eta, ostia, nik honen adinarekin, nekin ez, eta hauek daude superprestatuak, jende jatorra, orduan, bueno, nik honetan bai sinesten dudala, ez? Pixkat transmisioaren asuntoan, eta jendeari, ez da lagundu, ez da roi hori, baina, bueno, jendeari prozesuaren beste toki batzuetan egotea, edo idazten laguntzea, edo ekoizten laguntzea, baina, eta guk badaukagu hori. Osa, hori, eta hemen, esan nahi dut gure honetan, eta hori gozada bat da, hori pasada bat da. Eta horrek lasaitasuna handia ematen dizu ere, esan nahi dut hori familia horrekin egotea, ez? Beti proiektu guztietan daude erronkak, eta daude mila gauza ezakizula nola aterako diren, eta beti daukazu, hori, igual zure seguridade falta hori berekin partekatzea, eta segunda ze paperetan dagoen, hori zuzendari laguntzaile bat, nik adibidez pelikula Telmorekin egin nuen, eta ni Telmorekin hasi nintzen zuzendaritza taldetan sartzen, orduan konfiantza handia dago, eta posible diozu esan, sekuentzia hau ezakit nola planteatu, eta igual berak laguntzen dizu, ezakit oso garrantzitsua da konfiantza egotea, eta inseguridade horiek erakutsi alizatea, eta esaten dezuna kontra egin alizatea ere, zatik hori azkenean alde izango da. Eta ezakit, Asier, nahezun ikusten dugu prestatuta zeneukan klipa aktoren inguruan hitz egiteko? Bai. Eta ezakit denboraz nola guazen, Etxean barkatu, hori behidatu nahi nula? Baina ez zaita saltzen. Ze hor du da, norbaitek? Igual hori ikusten dugu, banaketa pixkat komentatu eta galderak iteitu. Zan ez, itziten dugu. Hori, hau zen lan prozesuaren inguruan hitz egiteko, ez? Azkenean sekuentzia hau oso garrantzitsua zen pelikulan, delako gatazkaren detonantea, ez? Bikoteko bat botatzen da Ibaian dauden bi tipoei laguntzera, eta bestea ez, eta hortik aurrera bikote harremana puskatu egiten da. Baina oso komplikatua zen teknikoki grabatzeko, eta orduan hori lan prozesua zein izan zen, ez? Hasieran marraztu, gero Jonik egin zuen ikastaro bat ondo igeri egiten ikasteko, zatik arriskutsua zen beretzako grabatu genuelako Ibaian bertan, gero akzio koordinadore batekin ebai egin genuen koreografia nola salbatuko zuen tipo hori, nola eramango zuen berriro lurreraino. Ensaio guzti horiek egin ziren piztinan, ikusten zen bezala, gero egin ziren ensaioak Ibaian, hori ikusten da kamera mobilarekin eta azkenean grabatu genuen. Esanet, kasu honetan, sekuentzia honetarako, nola hain garrantzitsua zen pelikularako, eta hain komplikatua zen grabatzeko, nahiko lan egin genuen grabatu baino lehen, dena alik eta hoberen atera alizateko. Eta guen pasako dugu prozesua bukatzearen eta ordena jarraitzearen banaketara, eta baina azken galdera egin nizuela aktoren inguruan, ean nola lantzen dezuen, ze ikasi dezuen, aktore naturalak edo ez profesionalak profesionalekin naste hortan, nola landu izan dezuen hori, o ze bizipen izan dezuen proiektuetan? Nik uste hori intuizioa dela oso garrantzitsua, ez? Esan jendea hautatzeko orduan, gure kasuan Jonek esperientzia dauka, Sambuk ez gehiegi, baina, ni berarekin lan egindakoan nintzen, eta egin izan ditu labur metraiak eta, baina hirugarren aktorea bere lehenengo pelikula zen. Baina nik kastina ikusi nuenean oso argi euki nuen. Esan beharra dago, pertsonai hortarako ikusi genuen
El Capitano, Mateo Garroneren pelikula, eta protagonista asko gustatu zitzaidan, Golpi saria irabazi zuela Venezian, eta etu nintzen 4 hilabetez bere atzetik. Eta lortu genuen egunean, ezagutu nuen aktore naturala, zela bere lehenengo. Eta magnetismo bat zeukan kamararekin, eta bat zeukan zerbait berezia, eta intuizioak esan zidan, interesgarriagoa zela tipo hautatzea bestea baino, eta nik uste intuizioa jarraitzea, niretzako derrigorrezkoa da, ez daukat besterik. Osa, niretzat bada, baina baita ere onartu behar da, intuizioak ere faiatzen duela. Bai. Osa, baina faiatzen du, batzutan faiatzen du, ez da beti asmatzen. Guk adibidez oreinan egin nasketa bat, ez? Genuen Laulat, ez, aktorea eta etzuen horrek saharauiarra, etzuen zer egin, eta gero genituen beste aktore eskarmentatuak. Eta teorian dena oso guai da, baina gero zuzendariok egiten dugun gauza bat izaten da, aktore naturalei teknika irakasten diegu, eta gero aktorei teknika kendu. Eta askotan geratzen gara orduan nahi dugu aktore naturalak, prozesuak eta gauzak mekanizatzea, arnasa toki beren hartzea, gauzak beti berdin esatea, orduan natural izate hori kendu nahi diegu, eta gero, aktorei sinesgarritasuna eskatzen diegu, ez? Osea, aktoreen truko guzti horiek kendu. Orduan, nik aktore naturalekin asko lan egin dut, eta batzutan ez asmatzen. Baina... prozesu bako izan. Bai, askotan bezala. Normalki pelikula batean ez dezut denetan asmatzen. Oso zaila da. Oso zaila da, obra maestra bat egitea. Eta egiten badezu, zorte aukidezu. Besteen arten, dudanik gabe, zortea beti da... Edo talentu asko izan behar da, eta talentua ere ez da merkea, ez da jende gutxik dauka talentu asko. Eta gero besteak daukagu lana eta talentuaren arteko oreka hori. Eta intuizioa, eta suertea, eta lantaldeak, eta orduan bazoaz, osatzen aldezen moduan. Eta publikoko galderai pasa baino leheno komentatu dugu, gero ez da garrantzitsuagoa dela gero, prozesua ez da bukatzen pelikula inda da honen, ez? Banaketa, nola aurkezten dan, igual bi kaso hauen inguruan itziterik badaukazu ezin izan dan harrera, zinemaldian aurkezpena, pixkat, eta zu justo hasierra aipatu duzu, leheno ez kartelena, ez dut euskerara bueltatu nahi. Nire kasuan uste interesgarria dela generoarekin ari garela. Pelikula honek bazeukan oso pitch, gaur egun oso importantea dela pitcharena ez, erresa, zela Faisaien irlarena, zera partekatua, eta hildako bat azaltzen da, eta orduan ez dakigu espainiarena izango den, edo frantziarena izango den. Claro, hori da pitch bat, ematen duela thriller bat egingo duzula, eta nahiko ondo saltzen dezula pelikula edo, ez? Esanet, interes bat sortzen da, eta guk horrela lortu genuen Arkadiak ekoiztea, horrela lortu genuen banatzailea ere, zatik askotan, esanet, banatzaile nazionala, internazionala, hori saldu genien. Gero gezur txiki bat zen, gero kontatzen genuena zen bikote baten drama, kontestu migratorio batean, eta thrillerraren ukitu batzuekin. Claro, pelikula ikusi zutenean, gidoia irakurri zuten, beti zegoen thrillerraren, pero ez thriller, no? Zanet, zuk pelikula egin nahi dezut, orduan badirudi oso garrantzitsua dela thrillerra izatea, sí, claro, ez thriller, por supuesto. Ta gero, ez da. Baina, gure kasuan, jarraitu genuen, erabaki zuten, estrategia jarraitzea, thriller bat, zanet karteletan ikusten da, ez? Jarraitzen badima dezu beti dago edo hildakoa, edo estetika aldetik ikusten da, bai koloreak, tonoak, sinopsia, hortara jolastu nahi izan zuten, edo nahi izan genuen, esanet nire tartean nago, nolabait zukor kontrola galtzen duzu, eta gehiago zure lehenengo pelikula denean, nik uste bai interesgarria da dakitenei ustea, nik pertsonalki ezakit pelikulak nola saltzen diren, beraz ondo iruditzen horrela saltzea, eta gero ez dakit publikoak edo jendeak ikuste zuenean horrek alde egin zigun edo ez?
ez da kontatu digutena. Eta, zenet hori da nere hausnarketa gerora begira. Elementuak, Bai, baina zenet hori dela nere hausnarketa gaur egun, ez? Eta uste ondo gondela horrela egitea, interesgarria izan da prozesuan jende asko egotea, eta adibidez niri kartela asko gustatzen da, hor dago hildakoa, ez? Gero ez dela importante igual historian. Baina, hau da beste gai bat, gaur egun oso importantea dena, eta beti, ez, pelikulak nola saltzen diren, pitxetik, eta gero nola saltzen diren ere, klaro, jendea zinera dijoa pelikula ikusi gabe. Orduan, erakartzeko zer, agian drama migratorio batek ez du thrillerrak bezain beste erakartzen, baliteke. Ez dakit. Ez dakit niti honekin hasi edo ez. Ez dakit zema denbora daukago. Bueno, ez dakit. Esan duzuna, pitxak, ez? Ni, ez da kontrakoa nahi zenik, baina hori, esaldi batean saldu dezakezun pelikula, niri ja ez dit interesik sortzen. Titular batean saltzen badiazu pelikula bat, ez dut ikusi nahi, ze erraza den, ez, pelikula hori, ez da hori baino gehiago. Baina bizigera momentu batean, pelikulak gero eta garrantzi gutxiago duena, eta pelikularen aurrekoak, dosierrak, niri askotan hitz egiten diate, pelikulari oso da, ikusi dezu ez, baina dosierra de puta madre da. Ja, baina dosierra egitetik pelikula egitera, hainbeste aldatzen dira gauzak, baina berdin dio, gaur egun dosierra egin behar duzu pelikula hori finantzatzeko, eta hori niretzako desastre bat da. Eta gero horren ostean gertatzen dena ere, bai, ez promoarena. Gaur egun badirudi pelikula egiten duzula promoa betetzeko. Pelikula da, gero promoak egiteko aitzaki bat. Eta niak horratzen ez, honekin ez enroiatzarren, baina orain egin genunean, enkargatu genion Madrideko norbaiti trailerra egitea. Eta bidali zigun, thriller baten trailerra. Eta oraina da peli aspergarri bat. Eta egin behar duzu trailer aspergarri bat, ze ikusleak ikusi behar du, zertara jungo den. Eta kamioi bat erratze zenun, bi ez dakize, eskopeta bat eta, ostia, thriller rural en la marisma. Trepidante. Etzan, eta orduan, hor ez zingo duzu hau saldu, eta ez guk ezin dugu hau saldu, porque gero, eske pelikula ez da hau. Gaur egun ez dakit lortuko genukeen, ze ura, banatzen duzu, orduan golemekin genuen, konfiantza zegoen, beste, gaur egun, saltzen duzu zure harima behin eta berriro, eta putada bada. Ze jabetzezeak gero eta, pelikulak gero eta gutxiago inporta du. Da, inguruan sortu dugun guzti hau representante, distribuidore, adibidez, banatzaile eman diegun boterea. Banatzaileak egite botere guztia gaur egun. Pelikulak egiteko dituzte puntuak eta banatzaileak egite dute, ez maz, hainbeste botere daukate, banatzaileak hasi direla ekoiztetxe bihurtzen. Gure kulpa da, gurea, puntuen sistema, bla, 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 bla. Orduan, honen aurrean egin dezakezu edo joku horretan sartu, edo, nik uste gure kasuan edo, itzatezu, gure txikitasunean, gure periferian, gauzak egitea. Eta gero de repente, sorte handia daukagu, ez? Zeruak zinemaldia. Zeruak bezalako serie modesto bat generozkoa euskera, eta de repente, zinemaldiak aukeratzen du, bere arrazoiengatik, nik ere denak ez dira artistikoak izango hor badaude estrategiak, eta ziur. Hau nik bete esaten dut, Zamoran kokatuta eta Zamorako produktora batekin izan balu eta elitzateke zinemaldian egongo, serie bera. Canesen zine frantsesak dagoen moduan, edo Malagan Andaluza, orduan gauz guzti horiek zentzua daukate, baina guretzak kriston suertea da. De repente, erakusleio hori, erakutsi alizatea, eta hori beste askok ez dute. Guk horretan badaukagu benetan, zinemaldiarekin da, privilegio handi bat, gora edo bera, nik asko hitz egite, Moriartyek egin, hasi ginen pelikulak ikusten zinemaldiaren gatik. Eta gero eskintzen digu, eta gero batzutan ez dizu pelikula bat hartzen, eta moskeatzen zera. No tiene ni puta idea, no? Eta hartzen dizutenean, zera superona, ze zinemaldiak hartu dizu. Baina hor dago, zinemaldia dago, zu bizizea Ciudad Realen egiten duzu pelikula bat, eta la comes. Baikorra izate aldera, Baikorra. Igual, irekiko dugu galderari bat badago. Utzi ditugu. Bueno,
hola itxiko dugu saioa, mila esker bioi prozesuen inguruan hitz egiteagatik eta generoaren inguruan baita, eta espero dugu hurrengo proiektuarekin, hemen egotea berriro, eztabaidatzen, mitin berriekin, jatzinan egoera eguneratzen, eta hori eskerrik asko. Eskerrik asko. Zuei.